eta galdetu ezu ze topatuko duen irakurleak, eta aurkituko duena da ategorrietan egun horretan zer gertatu zen, baina pixkat hori testu inguruan jartzeko, garai hartako Donostia, Pasaia nola zen, zein ziren gatazkak, nola bizi zen jendea, fikziozko historia bat asmatu dugu, baina fikzioaren bidez kontatzeko egitan gertatu zena, ez? Orduan, horixe. Eta kostatu zegu. Baina, bueno, nik uste dut, nahiko naturalki atera zegula gure artean ere, bakoitzak nik aurreko baten solasaldi baten esaten nuen, uste dut jakin izan degula, bakoitzak beretik, altzuen ekarpen hoberena egiten, ez? Elkar, egia, konfiantza handia daukagu niru lagun bagerala, harreman handia daukagu, elkar ondo ezagutzen dugu, eta orduan nik uste nahiko libreki, nik banekien ezer esan gabe Landerren indarguneak zeintzu diren, eta Landerrek zekarpen egingo zuen, Berdina Markelekin ez, orduan nik uste naiz eta asko eztabaidatu egun, nik uste oso ondo egin dugula, oso ondo joan dela hori guztia. Bai, eta nik azpimarratu nahiko nuke Malenek zelan egin duen, bera zetoren aur literaturatik, eta abentura honetan sartu zen, eta amaitu du 220 horriko komiki puska bat iten, sartu zenean oraindik gidoia etzegon amaituta, orduan orduak eta orduak eta orduak sartu ditu, eta uste oso lan ona egin dula Malenek. Nik uste dut, komiki, lehenik eta komiki, eta iruro komikizaleak gera. Eta, agian komikiek badute, oraindik ere gaur egun eta gaur egun Euskal Herrian badute, halako fama bat, gaztetxoentzako produktu bat denarena edo, pixkanaka hori ere, nik uste aldatzen ari dela, eta nik uste geroz eta komiki gehiago ditugula, gai sozialak lantzen dituztenak, gai historikoak lantzen dituztenak, eta nik ere pixkator aldarrikatu nahi dut, komiki gintza, memoria historikoa lantzeko tresna, benetan oso interesgarria dela, ez? Eta, negoatzen naiz, behin komikia hasi aurretik David Zapienekin bildu ginen, bera Farmazia Beltzako kidea, eta bera zentzio, baina zerratik komiki bat, eta Markelek zentzioan, ez degulako sekula komikirik egin, eta izan zen, bagian ere xinpleagoa da, ez? Eta ezin degulako filme bat egin, bai. Oraindik. Ostako da. Egun aipatu duzue, fikziozko errealitate historikoa dela honako hau ez, benetako pertsonaiak eta fikziozkoak